Gerasi, Kaixo. egunon, Europako Parlamentuan gaude, bueno, momentu hontan Saharari buruzko konferentzi bat dago hemen Europako Parlamentuan emakumeen rolean eta egoeran pixka baten fokatuta, ze garrantzi ematen diozu hemen egoteari Europako Parlamentuan Saharari buruzko konferentzi bat egiteari. Hombre, horrelako ekitaldik eta oso garrantzitsu dira, azkenen da aukera bat, bueno, gure gatazka, jendei azaleraztea, legek, ez? Moitzen dituzten tokitan ebait azaleraztea, eta azkenen horrelako gauzak ingo ez balie, ba, orduan bai ongo litzekela, erabateko isilpea, eta gure gaietaz ez ditzek inondik ino itzen, orduan garrantzitsua da, azkenen, bueno, aukera daukeu, pasok ematen juteko, eta gure baten independentzia gerturatu eta gauzatu ere bai. Hortako, bueno, nazioartearen papera, implikazioa, elkartasuna beharrezkoa da, bai Saharako kasuan, baita Euskal Herriko kasuan ere. Konferentzian bertan, bueno, Euskal Herria ere aipatu izan da, nola lotuko zenituzke bi egoerak, bi borrokak? Ba, azken finean, bi borroka die, bi independentzia aldarrikatzen duten bi herri, egoera ezberdinekin, baina hori dute komunean, eta nik uste Sahara aldetik, ba, Sahara antolakuntzan aldetik, eta herrin aldetik, inbarko genukera baita ere, bueno, ba, Euskal Herriko independentzien alde, ba, Euskal Herri gure alde ikendan bezala, hori, ez, eskutik hartuta behar do, bai alde bateko eta bai beste. Berke, mila esker. Zuri.